Txakur baten jabea altzara. Txakurra ongi zaindu eta gainontzeko herritarrekin elkarbizitza egokia bermatzeko jokabideen gida prestatu du Hernaniko udalak. Ari entzun, arauak ez betetzea, isunbide zigortua baitago. Hona hemen txakur jabe batek izan beharreko jokabide nagusiak. Bat, jaso zure txakurraren kakak. Bi, kakak botatzeko erabili horretarako jarritako zakarrontziak. Hiru, bide eta leku publikoetan txakurra kontrolpean eta loturik eduki. Lau, txakurrak aske uzteko parke eta eremuak erabili. Errespetatu horretarako ordutegia. Bost, gainontzeko herritarrak errespetatu. Gainerako jokabide egokiak Hernaniko udalak etxeetara banatu duen esku orrian aurkituko dituzue.